Kaixo launok eta ongi etorri, beste astebetez txorienera. Hemen gaude Patrizia eta biok, kozinatzeko prest gauz, ez da bat, ere? Ni bai, behintzat. Ni ointxe berriketan ibiltzeko. Vale. Zu kozinatzeko, ez? Laguntza behar nuen. Bai, bidali, gauzak. Oindela, espaldi ez toztasula bidatzen gauzak? Ez, egia zen, errezeta, egin behar du klasiko handi bat, oingo hontan, Espainia aldera jungo gara, Gandiara jungo gara, eta Gandiako fideua egingo dugu, ez? Esan dezagun, originala, o benetakoa, o... Bueno, auskalo, igual hor norbait badago Gandiakoa esan dute, horrela ez da egitean. Nik nire berzio egingo dut, eta ea gustatzen zaizue. Nola egingo dugu hau? Lehenengo, arrai salda bat egingo du. Horretarako arraiak eta barazkiak eta ura jarriko du lapiko batean, horiek irakiten jarri, aparra kendu, eta 25 minutuz irakitan izango du. Gero gorrituko ditugu gamba batzuk paellera batean, aterengo ditugu, txipiroi batzuk gorritu, eta txipiroia gorrituta daudenean, hor botako dugu baratxuria eta rape atalak. Pixkat gorritu, botako dugu gero piperrautza, tomatea birrinduta eta fideoak. Ondo erregozi, saldarekin busti, eta 5 minutu zutan izan ondoren, beste 5 minutu labean sartuko dugu 200 gradutara grilla martxan dagoela. Honi laguntzeko oli benetakoa egingo dugu. Hau da, baratxuria eta olioa. Motraioan sartu baratxuria, gatzarekin birrindu, olioa jun botatzen pixkanaka, eta azkanean limoi tanta bat. Hori jaten duenak, ez du musurik emango 2 astetan. Hori zigor moduan indoso. Hori zigor moduan ez. Benetan fuertia da. Egia esan... bikotiak bebe jaten badau, bixo jan da, hori etxean baratxuria gustatzen da, ez da problema. Baina, benetako aliolia guk hemen jaten duguna da, mahonesa bat, honekin, berakatzakin jaten dana. Baina, benetakoa da bakarrik, hori, berakatza, oliba olioa eta ero pixka bat, txantxa bat, limoi zukua o batzuk ospina ere botatzen dute. Berez, hortik dator, ez? Osa, oli da, berakatza eta olioa. Eta olioa. Beraz, hori dara bakarrik. Bueno, beraiek egiten dute, morraia deitzen diote, ez? Arrai txikiak eta holan arrokakoak eta horrekin egiten dute salda. Nik hemen sartu ditut, sapoa erabili dugunez, sapoan burua ere ondo etortzen da. Esurtxo batzuk. Itxaskabra bat, eta, pixkat danetik. Hau, bustiko dugu, jarriko dugu. Porru batekin, azenarioa, kipula, apio adar bat, perresila, zuen nahi dituzuen edo euskazuen barazkiak. Uraekin busti, litro terdi gutxi gora bera. Eskenean, desberdintasuna dauelako, ez? Salda on bat erabiltzea arroz bat eitzeko, ez erabiltzea baino. Nik uste dut, ontan, arroz bat egiten dugunean, ero fideua, era berdinean. Salda da egisa da, fideua gabizela eitzen. Eske, akatz batetik sortu zanez. Patri, hau, osagai hau aldatzen dugu arrozagatik, eta berdin, denborak aldatzen dira, hori bai. Baina prozedura berdina da. Prozedura berdina izango zen. Berez izan zen, akatza, hau Gandiakoa da zigorrek esan dauen bezala, baina, Santa Isabel itxasontziko Xein Marinelek asmatu zabien, ze joen zien, hori paella bat itxera, da bat batean konturatu zien, arrozik etzaukela, orduan izaben, ingo hemen dauko fideo batzuk, ingo honekin. Eta izaben prozedura berdina. Hau da, lehengo pasta txigortzia, arroza txigortzen dan bezala, da gero, hori ez, gehigarrixak eta holan sortu zen, eta horrezkero nik uste dut oso ospetsua dela. Hor beste berzio bat omen dago baita, esaten dute batzuk, inzutela kapitainai zirikatzeko. Nik entzun dauka, bigarren berzioa batzuk, eta nik niretzako logikoena da, arrozik ez eukaten, fideoa ez euskaten, eta esango zen, honekin ingo du. Baina hor dago beste berzioa, dantza, kapitainarekin neko asarrero zeuden, eta honi fideoa gustatu ez, eta ari zirikatzeko, asmatu izutela fideoekin. Baina nik uste, horrek ez dauka zentzu gehiagik. Zentzua da, azkenean, errezetan nola asmatzen dira. Gabezi batetik, akatz batetik, ero horrela, ez? Baina hori da kapitaina zinolako ezagutzen. Igual ezagututa esango zinu, igual zirikatzeko zanz. Zirikatzeko izango zan, itxasoko urakin ingo zioten. Honekin inberren, itxasoko urakin. Ez egerotan ojan bizabien. Orduan, izango zaren, bera izakun guzaten gauza bat. Bat, edaki hori, historien ziar badakizu gauzak aldatzen doia zela da... Da hor, anekdotak, hor geratuko die. Ni hemen noa, gorritz, zua berotzen dan bitartean hemen olio txorrota bota dut, eta berez, bakanbak eta zigalak eramaten dituzte, baina atzo, eta gaur goizean zigalarik ez dut aurkitu. Atzo igandia zelako, eta gaur zigalarik ez dut aurkitu. Orduan, bakanbak eta txipiroia botako dituzte. Eta, astelenetan behintzat nire hausuen bebai, arain egisak itxita. Herri guztietan. Bai, ez da. Herri guztietan, astelenetan, eta. Bueno,
hartu, hau, gorrituko du hemen. Bi buelta, gorritu bakarrik azkenean olioari zaporea emateko, ez dugu erabat kozinatuko. Gero bukatuko da saldarekin batera. Eta bien bitartean tomatea mozten, noa? Hemen, beraiek tomate birrindua ero botatzen diote, ero tomate hasi txikituta, daukatenen arabera, orduan latako tomate hauekin, ondo guaz. Azkenean fideuak ze eramaten dau. Arrokako arrainak emoteko zapore intentzua, saldai, gero ematen dau, itxasapoan aragisa, nik gero bigarren errostarako bebai erabiliko dutena, eta zigorrek emango zase, ez dugu nahi, arrain bat oso zaporetsua izatea, nahi dugu arrain bat olan suabetsua. Orduan horrek emango za testuria, arrain zaporia, baina ez dauka olan presentzia hundirik. Eta gero fideuentzako nik enakixen, olan zenbakisa dauzela. Eta beti izan bidielako fideuarako, laugarren zenbakiko, laugarren zenbakisa daukien fideuak. Eta hori beti da gustuen arabera. Zigorreri ezaio gustatzen laua eta bata erabiltzen du. Bai. Nik ez dut egiten, nik badakit nola. Ezaizkidana gustatzen saltzen dituztena, batzuk saltzen dute fideuarako berezia dena. Hori niri lodegea iruditzen zait. Da, hauzuk soparako erabiltzen dena erabiltzen. Hau sopako berdina nik erabiltzen du, nik fina gustatzen zait. Ez dauko zua itzakirik, ez tozu igual zuen dendatan erosi bien, baizik eta etxian dauko zu, sopan dako erabiltzen dena, gautxo horien erabiliko. Hor, tamaino ezberdina dau, azita ustot 6raino ero daudela, eta zerotik, eta hor dau, aingeru hilea ero deitzen dana, finena, gero zeroa, bata, bia, eta gero dago bat espreski saltzen dena, jartzen du fideua. Bai, da, laugarrena. Ez dakit, zulua dauka. Uste fideuara laua da fina oraindik, hori saltzen dutena berezia, ze dauka zulotxo bat erdian da. Nik irakurri dutena da, laua saltzen dela, ze ez da ez oso lodixa, ez oso fina. Orduan, eurendako da, hori, perfektua. Norbaitek hor baldin baki zein dan zenbakia, beraiek laua esaten dute, egiala beraiek laua eskatzen dutela, baina, zuei nola gustatzen zaizue. Makarroi egin inalda fideo bat, fideua bat, Bai, no sé. Itxeko aukeri egongo da, oin. Ein alda. Batek fideua deitzen batzazu horrek, fideua fideotik dator da. Igual, zehose berrixa esnatzen oso. Makarroiua. Nik lagun bat izan nuen, egin zuela lasaina bat, baina zan azkenean, berak fideua lasaina ditu zion. Azkenean zan, guk hemen erabiltzen dituen osai guztiak, berak betegarrirako erabili zituen, eta orduan, eta gero jarri zaben fideua, fideo geruza bat? Itxaski lasaina, ez, geruza zien, geruza zien pastanaz. Pasta. Baitu. Lasaina bat zan. Bai. Berak deitu zion fideua, beraz deituko zan, berez izan beharko zan itxaski lasaina bat. Baina, zau da, fideua lasaina da. Nik probatu duten gauzariko lan bitxixena eta gauzia da ez biarrezkoa. Hau da, ez daukana zentzurik. Inungo zentzurik ez daukana. Inungo zentzurik, joan nintzen Nueva Yorken, domeketan itxen daue Williamsburg izeneko auzo baten olako, asokatxo bat, edo merkadillo bat, edo lan, eta hauz food truck desberdina biela, olako furgonetatxuak, jana izazaltzen da bezenak. Hemen, jaixetan eta egoten dienak. Saltxitxautoak. Saltxitxautoak, edo bai. Parrana giroan saltxitxautoa ditzen zaila. Nola esaten da arrasaten, ointxez nasakorretan. Baina badauko izen berezi bat horreindako. Eta Nueva Yorkeko horretara joen, eta danak saltze dituzte olan gauza nahiko arraruak. Eta behin, espageti donutzak. A ber. Ez da biharrik hori itxeko, ez da? Nola? Espageti donutzak. Eta nola da? Eta itzen zabien, horako, nik pentsatzen dut, haukiko zaula horako molde bat, donutzan formakin, eta hor sartzen zabien, espagetixak tomatiakin, gero, hori labara sartuko zabien imaginatzen dut, eta zuk gero jaten zinen horako donutza bazan moruan, nik enauen probau, baina donutza bazan moruan, eta gero, ematen zaben nahiko lehorrak. Baina jendiak hori jaten zauen da nahiko arrakasta. Hau zaben? Bai, fideua aprobatuko dialiko zutargazki bat. Fideua. Fideua aprobatuko igual fideua donutzak eta gandiatila bota itxendozko betirako. Bueno, hemen berakatza bota, pare bat minutu hemen errogozi pixkat. Bai. Eta ero tomatea botako. Hemen larri ikusi nauzuen momentu batean, gorantza hindu, irakiten du, eta listo, badaukau. Baina ontsu ondo dabil. Bai. Eta oin, baratxuria dantzan azten danean, tomatea, tomate saltza izan ezkero, tomate saltza ere bai, bota aldi desu. Hau.
buelta batzuk hemen, eta jungo nahi zoin, gure sapoa, hauan sartzeko ataletan, mosten, ez dugu nahi, han, badago arroz bat, itxuendako arroza deitzen diotena beraiek, eta hori egiten dute ez, dana, oskoli gabe, dana jangarria izateko eta hauan sartzeko. Bueno, hau itxuendako ez, gero hemen, bai, garbitu beharko ditu, baina atalak izan daitezela, sapoanak hauan sartzeko moduko tamainako, gutxura bera. Eta ona hemen etxaiak sortzeko galdera deseroso bat. Arroza edo fideua. Zuek etxetik idatzi duzue txorienabildua.itv.eusera eta, bueno, kontauko zuzue zen aixau duzuen. Zuk hemen, Sigor Iturrieta? Arroza inungo duda. Bai? Ni oso arroza lehan ez. Arroza gure etxean maite dugu, eta gure semei erosaten badizu hortik joaten gara, eta daizu, gumentzako menuan daukagu makarroia tomatearekin, ero bestela daukagu abakanto arroz krematxua. Ero, bueno, baina esan nolako jatetxeetan, ero foarekin arroz krematxua, ero risotto bat ez da gizia. Eurak beti arroza eskatuko dabe. Hola, makarroia jateko zuen semia, nahi bada, guk ez. Nik ez dakit, nahi xadot arroza, ze beti kozinatzen dut etxean arroz eta fideua, ez da sekula egin. Eta gero, jatetxe batera baldin banoia, normalien arroza eskatzen dut, fideua egon da beze, bentsatat netako goxua izango dela. Baina, fideua pentsatekat, bitxixaua, ze leku gutxi daukia igual. Ez tradizionala dana. Orduan, ez dakit, eskatu botan da gauza bereziza. Pentsatekat gauza bereziza, baina nik nahi xadot arroza. Egia da, Gandiara joaten bagara, Valentzia aldera, orduan, nik hau eskatuko nuke, noski? Jakitearren, ze aldea dauen, beraiek egiten dutena eta guk egiten dutena. Eta espezialidadea daukien jatetxetan igual, ez? Joaten bazara, hori, ez dakit, Gasteizera. Igual fideu bat ez tozu eskatzen, baina Gandiara joan da. Aukera, bai. Bueno, piperrautza, gozoa, koiarrakada eder bautako dugu, bilur gabe. Gozoa, pikantea? Gozoa, noski. Pikantea ez. Pikantea, nik olako gauza daten, nik fideua pikanterik ez du probatu, ne? Oin esaten dugula hemen. Egongo da. Bai, egongo da, seguruen, baina nik neuko izat ez du probatu. Zondo. Bueno, paiekin goia zen hontan, bada paiarik haundixena, errekor bat irabazi dauena, eta txikixena. Haundixenak zenbat kilo arroz, zenbat bentzotan dozu, bota. Venga, 25. Piztinara botako nahi. 22 kilo? Haundixena, munduko paiarik haundixena. Vale, 30 kilo. 3.600 arroza kilogramo. Eta hori zein zuten, nolako igeri leku bat hartu guztu zuten, sua jarri zioten azpian. Nik ez dakiz zein gozabien. Eta ura erabili zuten, paiera moduan. Nik ez dakiz zein gozabien paia horretan, baina inzan Gironan playa de Aron. Eta, bueno, errekorra hor dau. Eta gero txikixena, nire hori da geixen harritxu duztana, ze txikixena inzan arrozakin 20 gramo arroz, 40 gramo ur, gero zaukan 3 ilar, bat bi 3, zaulako ilar txikitxo, eta muskuilu bat. Eta hori da, izan 8 zentimetroko olako ontzi txikitxo baten, 8 zentimetro diametroko ontzi txiki baten, da hori izan omen da, errekorra dukana munduko paeiarik txikixena. Eta hori zer egiten da? Paella, rekor hori izateko, ez? Hori da, ez dakit. 3.000 kiloko bat, izan alda zerbait, ez diru ateratzeko, ez dakit zein emateko, ez dakit zer. Hau da, txikixena, tontakerixe, aikiarren. Bai, probatziarren. Zen igualakit, jendiek, igual esatu zuzea, pintxo moduan, imaginau, ez? Gauza tontakeri bat esateko. Pintxo moduan, baina normalien jendiak zerbitzatzen dauenak paella pintxuak eta holan, itxen dagoena da, paella handi bat, edo tapa bat, eta handik zerbitzatzen dago ontzi txikixetan orduan. Hori itxeko gauzi ba, nik uste dut, hasin maz, broma jarraitzeko bateraki. Bueno, rekorra bila jutea, baita, zure izena agertzea, liburu hortan, Guinness liburuan dago, ez da gitzen rekora. Igual haundixenakin hemen, txorienen ez da kabitzen, baina 10 gramo arroz, ilar bat. Nahi duzu txikia hobetzea, ez? Aukera gehiago ikusten dituzu txikia hobetzeko garaian. Zuk ezala. Bai, baina ontzia behar horretako, bueno, gaur egun juten maza, seguruenik juten maza olako burdindegi batera, olakoen batera eskatzen dizu, nahi dut, ez da gizera tamain, bueno, guk hemen da, baitu, Patre.
Ekusita paellak nola egiten dituzten gu eltsen. Bai, holan honekin, fin-fina, geruza bakarrik, sartai honetan, nik uste dut, hilar bat eta zema gramo arrozien, berrogei. Ez, berrogei ura, hogei arroza. Hogei, guk amagosteko. Betu. Igual, paella txikixena badau, baina fideua txikixena igual txorien, aldugu errekor hori egin, Zetago. Kusi matea hau dauzen hemen, zenbat hau dauden hemen elikatzeko. Hauek, gero, ekarri barko genituzkegun hortan, gaietak, ero kruasanak, ero zerbait lantaldea lasai eukiteko, ze hauek janga bestaude, Bai, ikuste ditxut. Egunian batek ezurra jan behar zula txuletana, baina gero... Gero janzauen, Gero esan zauen, txakurrantzako da erungo tetxera, baina beretako zen. Bai, ezurra janzauen, baina bi albundiga, ero haragi bola ere. Ere. Nik esaten, honekin txoioa izan behar da zahardotik gira joan. Berak ezurrai bakarrik ematen dio, ezurrai ematen dio, bere haragi pusketa jan ondoren. Noski. Eta bakai hau tortilla da, najaten. Logik, Bale, hemen, listo, batzuk egia da, eta hemen aipatu genuen, frigitzen dutela, aparte, beste sartagin batean, fideoa. Hori askotan ikusi dunik, hartu, eta olio tanta batekin, fideoak frigitu egiten dituzten. Frigitu era kolore gorria hartu arte. Baina guk, horren besteko frikiako adituak ero ez gara, eta beti etxean egiten dugu moduan, mintzat gurean, hau da. Hemen erregozi pixkat, eta hemen gogoratu daukagula sapoa, gure txipiroiak, piperrautza, tomatea, eta oin izango da busti. Hauek azkenean botako izkion, labean sartzeko garaian. Emango diogu hemen irekinaldi bat oin, bustiko dugu ondo saldarekin, irekinaldi bat emango diogu, eta 5 minutu irakiten daramanean hartu eta labera sartuko du. Labea daukat 200-210 gradutan, eta grilla gainetik. Hau nahi ditudan, pelo pintxo, ez da izolan nola gorantza begira. Horrela nahi ditu. Asmoa hori da, horrela atratzen. Tente izan bidie, edo hori esaten da. Bai, hori bintza polita. Bai, nik uste dut, gandiak egin zauen ez hau oso ospetsu. Gandian badau, gauza oso famatua, 1975 dala fideuan lehiaketia. Orduan, nik pentsaten dut, espado zuelan fideuak tente ataraten eta kolore apurtxo batekin txigortuta lehen hau, hori atzera botakotzue. Ondo, pillo, nik beti esan duana. Olako lehiaketetara, guk Euskal Herrikoak eta hemen zautze ditu, baina beste lehiaketeta batzuetara, beste herrialde batzuetakoak, ni gustora joango nintzen, ikustera, gazpatxoarena. Ero joan, egongo dira segurenik Frantzira joan, eta han egongo da, galetena ingurukoa, ero Alemanira eta apelestrudel lehiaketa. Egongo da. Ostra, horreko onak egon barria. Paie bila basabiz, idatzi turismo bulegotatik, da joan gara Siguriturrito eta Patricia Biteli, hor paie morue. Hitz egiten du alemanez, inglesez, turkiarrez, hizkuntza guztiak enperatzen ditu, denetan esan behar da. Gero, 10 bat jarri paper batin, holan? Bueno, 10 merezi badau. Merezi badau. Patri. Edo, zenbaki bat jarri da... Bueno, baina nik uste dut hori internazionala dela. Janaria internazionala. Hemen, honek gatzik ez dauka, salda honek ez dauka inungo gatzik. Orduan gatza, bildur gabe bota behar diogu, kontutan izan, bestela, soso ongo dala, Eta, gero trukoa, hori asmakizun bat nik, enizitzaian sekula okritu, bakizu saltzen dutela gatz likidoa, Hori konta zuztasun, bai. Ba, egia da hori, zu paella bat normalean, egin duzu paella, eta soso geratu zaizu, oin hartu behar du honek ura, eta ez dago, horri gatza ez du hartuko gatza botatzen bai oso gainetik. Ba, gatz likido hori benetan ondo etortzen dela. Eta kontrakoa ez, nire baten geradatu jat oso gazixa egotia. Hortan, normalian gisatua bada eta likidua baldin bada, nik itxotena da patatia sartu. Patata horan, baina patatia egozi barik, eta gordinik, horan zuritxu, da patatia sartu, eta orduan patatak itzen dagoena da gatz hori xurgatu. Beraz? Bai, baina beti aukeran, alba da, hanka sartu, gutxikin. Askokin baino. Hori da, gutxineka bota, probatzen joan. Bai, eta hau da momentua probatzeko. Oin, bota diola likidoa, oiara bat hartzen du, irakiten hasten da momentuan, hartzen du, hemen irakiten duen tokitik. Konturatzen gara, soso daola, irriparri gara. Ez no bai,
Bueno, baina, zuk esan duzu, akatzak betik. Baina... Hori zuzendu alda, akatz gehiago bota da, jazta, baina imagina oso gazixa da bela, hori ja, zuzentzeko saiago da. Paella batean gazi geratzen bazaizu, nik esango nuke ezinezkoa. Konpontzea, bai, aliolia guk oinengo duen aliolia... Ura auki aldamenean, ura asko edan, da... Aliolia jarri aldamenean Patri, eta horrek disimulatuko du. Ala nola. Bale, hau martxan. Listo, betxo. Oin jarriko dizkio, segia da gainen ez dia asko gehiagiko sinatuko, gure ganbak hemen jarriko ditugu, eta utziko dugu hemen, irekinaldi bat, 3 minutukoa gehiago, guztira, ja daramanakin 5 ero ingo ditu, eta ero labean beste 5 minutu beharko ditu honek. Hau tipikoa da, paellak aurkezteko txapelketetan da, horrela, gero hemen limoia erdian, eta klasiko handi bat. Bueno, eta lehen aipatu dugun bezala, hau sortu zen akats batetik, ez, fideua. Eta ezagutza ditugu beste errezeta pila bat sortu zila bebai akats batetik. Bueno, akats batetik edo olako bihar batetik, ez? Marmitakoa, Euskal Marinelek asmatutako gauza bat, olan, bihar zabielako eltzekari bat. Kroketak bebai, asmatu ziren ikuste dut, soberankinak aprobetxatzeko. Erresuma batuan budina. Eta olako plater, bueno, pila bat. Bai. Orduan, erresta bat jarraitzerakoan, jende asko kizate ditzu olako... jende batzu eskako gustaten erresta jarraitzia. Zuk bakizu hori? Beti zure ikutua, Zure ikutua edo, jendeak ez dago esaten, gaur marmitako bat inbiot eta merkatura joan gonaz da, hau erositot. Jendeak itxen dauena da, gauza asko erosi, da gero, oskaiu zabaldu da, behitu honekin hau ingot edo honekin hau ingot. Horregatik, gure lankide batek ez dago esango bere izena, bale? Bale, ez esan. Gure lankide batek egin zauen porrusalda bat. Zen Julen egin zauena? Hori ez da porrusalda, Patri, mesedes. Julen ez beste... Bale, bestie. Bale, bestie. Orduan, berak izabela... Bai, oso ondo. Eta? Julen koitxaba. Berak izaben porrusalda bat, bakarrik porru batekin, izaben porrua egosi, porru bakarra, piper berdia bebai egosi, eta horrei deituzatzen porrusaldia. Berez, berak, berak esaten dau, sormena sustatzeko, sukaldaritzan improvisazioa behar dela. Bueno, Julen beraz... Gauza bada improvisazioa. Bai. Eta beste bada, Julen, sukaldaritza programa batetako gidoilariataz hitz egiten ari gara. Sukaldari hemen olako kontua besterik ez dituena entzuten. Baina, agertu dira Julen hemen gurekin kosinatzen. Bueno, Julen ezagutzen dute, agertu dute. Bai, agertu da eta ezagutzen dute. Nik hemen gatza bota dut, berakatza, eta oinaziko naiz hau birrintzen. Hemen olako ore fin bat lortu behar dugu, baina ezer baino lehen. Hori labara. Labera doa. Oso ondo. Beste, hoxe, nik uste 5 bat, 7 minutu emango dizkiot. 7 minutu, eta bitarteani, hasiko naiz, burrukatzen honekin. Bueno, eta horrek zenbatolan denbora bia dago gutxi gora bera? Zeinek? Alioliak ondataratzeko era tradizionalean, olako motraiu bat, Ez, denbora barik da. Eragiok mutila aurreko dan bolin horri. Zigora besten dabil, oso, ondo, 2023ko proposamenak, zigorrek dantza eta kantu gehiago itxi. Pena da hemen, goiko kamara hemen barruan ez sartzea. Baina hauin behar da ondo birrindu. Eta pixkanaka. Nere beha laguntza biozu olixua gutxinaka botateko? Koiaraka da bat, lehenengo bota berzeio bat bakarrik. Koiaraka da bat, eragin ondo, eta zurgatzen duenean, pixkanaka, beste bat. Entzun diozu? Ez dotzatu lez. Bai, esaten ari da zure telefono hartzeko eta zu grabatzeko, hau, mesedes. Ni grabatzeko hori? Ontxe, zuzenian? Bai, zuzenian. Bai, baina, holan ez, holan, paraleloan, hori da. Baina sartu horre, behitu, hori hau, ikusten duzu, Patri? Bai. A ber, hoi? Hori, fina hori, hartu eta honi, oliba olioa. Jo, baitu, nik pentsatzen dauen, landanetan nik pentsatzen dut, esate dut zela, mobilik ez erabili, mesedes... Baina hori ez da mobil, hau da kamera bat. Bai, tamen, nere jefiak mobila erabiltzeko esate duzta. Hau da kamera bat. Koiaraka da bakarrik. Bai. Bueno, berri botako izu beste bat. Bai, bota. Ikusten zu, ja ari da hor.
Venga, bigarren koiaraka da. Hau da, 15 gramo. Ontxe ingotza, Alberto, esan kaixo. Gero hori agertuko da ETV-en, Bello bat ikusten ez? Badoa. Bai, behitu hartzen dutza. Baina hori da, berakatza ondo indozulako eta krematxu utzi dozulako, Garrantzitsua da, ondo birrintzea hemen. Eta gero, bera jungo da, heltzen. Ikusten badugu mostu pixka tiken zaigula, ura pixka bat. Ura, ero, urko jaraka da bat. Ez horixo gehiago. Ez, ze horixoaki mostu ingo zen. Hau da, azkenean, pilpila ikean moduan. Pena da, hemen, jonez egotea, hemen egongo zen gustora adi, ze bera pilpilak inor burrukak izate itxuk gure jontxuk, baina, bueno, prozedura berdina da. Eta temperaturak eragina dauka? Ni dakidala ez. Ez. Hor, arrautza erabiltzeko garaian batzuk esate dute oskailutik atara behar dala lehena, nik oskailutik atera eta zei joan egin izan ditut, eta egia esan, ez da, holan, beti atara izan zein maionesa. Bai hori da, limoian zuku pixka gotako diote. Jantxa bat. Talen, bagabizen berbaitzen ez, errezetak improvisatu, errezetak ez improvisatu, zuk ze pentsatu, zu ze eskolatako ez, etxin zauzenien. Gustatzen batzu errezetak jarraitzia olan betikoak, edo esatu zabaltza oso eskaiu da esatu zuk, gaur badaukat olan kuiatxo batzuk hau ez dakiz zer. Sukaldariak oso maniatiko gara. Oso. Eta gustatzen zaigu gurera da. Eta ikusten duzu idatzita modu baten, da esatez, jakin no duan. Ez, hartu eta ekilore olia inbar dala? Ez, nik oliba olio Virginia, gordin bat nahiago dut hartzea. Inbar dala ez da izan, ni nire ikutua nahiago dut. Eta gauza batzuk badakiz ez, bada errezeta bat, ez dakit nungo urrutikoa ero, igual, espada ez dut aldatzen lehenengo aldiz egiten duanean. Egiten dut jartzen duen moduan. Baina gero hurrengoan ikusten duanean nola geratzen den, bai moldatzen dut. Eta gero motogatzu zure, bai, igual eragina ez dut zaitzen ez, temperaturak, baina oliba olio on bat erabiltzeak, bai ingotza eragina gure ali olia izan, azkenean esan dugun bezala, bi osagai bakarri dauz. Berakatza, kasunetan 3 bai limoi zukue. Bai. Eta azkenean osagaiak onak izan bide bai. Bai. Usain bat hemen berakatzu zain bat. Ales helen esan da, baldago giri gero jateko. Eta ez da oso, maonesa salea ez da gura da. Ez, baina ali olia ja besta osaga. Ikusi dezagun gero. Eta nik bai gomendatzen dizuet beti, berdin zait, hau, ero maonesa aliolia, baina fideuarekin aliolia doa. Bai. Eta oso ikua ez da, Valentziako kosten eta ataratze dutzue, baskaldu baino lehen olako oliba batzuk, aliolia purtsu bat, eta ogisa, Nik joan esan nien eta beti ataratzen daulan pikoteatzeko. Ze ona. Oiturak. Eta goxua dago, ni gustatzen da. Hala ere, ni egon izan naizenetan, hango sukaldariekin da itzegin, alioli originala inok ez du. Esaten du, bezero entzako saltzeko zaila dala. Ikuste mazu, bezeroa dala bertako norbaitero, bai iten duzula olako bertako oliolioa, baina bestela oso fuertea dala. Bai. Oso fuertea baino, eta gero kontzerba leike ondo edo momentuan inbidan gauza bada. Hau gordein alda gero. Gordein alda, baina mutraioakin inbidan bai ala bai? Igual robot batekin eta... Robotakin nik uste dut inalko dala. Berdin, kantidade asko inbar bai dituzu, robotakin inalda. Limoi pixka gehiago, eta, horri eserrez 3 minutu falta zaizkio. Naiz, niri hemen bueltako lan izatea ez dauka zentzu askori. Guazen itxoten horri eta amagat. Listo gaude. Gure aliolia prest. Alioli originala? Prest. Aizu, notatzen da zu, epaile moruan ibilizare da, lehiaketetan eta limoi honen, doktoretasuna. Klasiko handi bat. Gure garaian, autarrainskak ero saltzeken, aurkezten zirenean platerera beti horrelako limoi batekin. Niri bai gustatzen zain gero, limoi zukua pixo gotatzea. Apur bat, gotatzen zain, baina, bueno. Hemen daukazue, gure Gandiako fideua, alioliarekin. Aldamenean jarriko jo pixkat. Aldamenean? Bai, eta ero... bakoitzak aukerateko. Hori da, busti iten da. Hartu, eta pixkat hartu bat, eta ero pestetik, eta... Lehenengo gabe. Batzuk gabe? Aixo goxua, Hau beti egona. Lehengunean esan dutzun, aragibolak da, biela, 2023an probadoten gauzarik osuna, baina urru hildabil, Biteli, bale, Ja, pelota, apurra pelota nazez. Ez baina oso goxua, benetan.
Eta alioliarekin egia da, nahaztuta ondo eratzen dela. Bakarrik jateko... Bai. Ematotza, ez, baina bisitasuna ematotza, nik iso botako notzan, Benetan. Bueno, ointxe gatoz, eskerrak zuek netxeteik gure ahoetako usaiak eta estituzuen hartuko. Bueno, Zigorta, zure osagai batekin baliatuz, itxasapoak, nik errezta laburra ingot. Vale. Bueno, itxasapua da. Ze atzo, komentau ginen, arraina gixak itxita, domeka danez, gaur goizian be itxita, orduan, nik erosin hauen, honek, izoskaiuan eta saltza itxustenak. Izostuak? Izostuak. Lehenengo aldixa da probatzen hauen, solomo atara saltzen dute? Bai, saltzen dabe bakarrik itxasapuan solomoak. Beraz, produktu itxugu zela nataratzen dien. Bai, gaina, inbar duzun errezetarako ben, nik uste dut egokia direla hori. Bai, ze nugget batzuk ditut. Itxas sapo nuggetak. Airfryerren. Nuggetak? Nuggetak. Hori, oiaskonak ez di izan behar bakarrik? Ez, nuggetak aldia izan, nuggeta da, hitz egiteko nik uste dut esaldi bat. Oso ingelesa geratzen da oso modernua, baina, azkenean izango zen, itxasapua satitxuta eta frigitxuta. Vale. Kasu honetan, airfryerren, erreta joengo die. Orduan, kontakotzut zer da nintzen se oso erresa da. Lehengo almendra irina eta espeziak nahaztu ingo ditugu, beste ontzi baten arrautza irabiatu, eta gero arraina laukitan moztu, arrautzetik pasa, almendra nahazketa horretatik, eta frigitzuko ditugu airfryerren 10 minutuz 180 gradutara. Zerbizatuko tomate saltxakin, limoi xafla batzukin, eta holaxe da dana plater kombinatu baten ingo dugu. Vale. Eta orduan, satia osoak fungo di, ez da txikitu, ero, nola? Ez, holan txikixak, laukitan moztuko ditut. Laukitan, bale. Mokadutxuak, izango di. Itxasapo mokadutxuak. Ez tozu egura lan nagetzak esan, itxasapo... Ez que nagetzak gehiago, eta nik izan dituen errezetetan da, beti nagetza iteko birrindu inbardo, nahi dut esan, aragia, oiaskoa berdina, eta hor badau, etxean iteko behitu nagetzak, ni badakit oso famatua direla, olako, janari askarreko, olako tokietan, eta... Baina horrek egitea baino, hobeto etxean egiten baituzu, berdin zei berzio honetan, ero txikituta, ze batzutan badago itena ore bat olan hauek birrindu robotarekin, eta ero, gazta krematxua pixka bota, ero zerbait gorputza emateko, eta izango zen, aragi bolak egitea moduan, antzekoa, baina, forma berezi hori daukatenan nagetzak. Nik normalien, itxotenean nagetzak etxean eta itxot indioiar aspizunakin edo, aspizuna ez dakit da, baina, Bai, zati hori, paparreko zati hori. Hori da, holan ditzen dut zia, beraz, zati hori moztu itxen dut, eta hori gero pasaten dut harto malutetatik eta arrautzetik, eta holan kurruskari laban itxeitxut. Bakit ez diela, tipikoak joaten die, hori. Dana birrinduta... Nagetza izateko birrindutako izan. Nik uste tipikoa gainera izaten diela txarrak, hor zatzotzi ezurrak, oiaskuan zati txarrenak, hor doiezela esaten dut. Hor doiezela esaten dago. Kate horietan egiten direnetan, auskalo zer daukaten. Hor, hobe da ez jakitea zer daukaten, baina, esan, zuetako bilo, hilo, seme askok, oiek, jarri eskero begiako lan irekitzi zaizki, eta nik uste da izena, entzuten dute eskolan, nagetzak eman dizkiute eta ez da izan da. Eta horrek, ondo itxen dut zabelarri da, eta... Bai, eta berez, zujate oso, eta egizan zaporez nik olako jan izan dituan ez da. Ez dakila, ez gehiagi konbentzitzen niri olakoak. Baten jartzen baite, jan nik harrik behatzen ditut, baina... Aukeran, intzazu olako zerbait etxean, erresa dala, osasuntxuagoa, zuek ikusi duzu zer erosi duzuen. Eta oiaskoakin espada, aldo zuen arrainakin bebai, eta hemen, nik, pasaukot almendra irinetik kasunetan, baina bestela etxien bebai, hogi birrindua baldin badauko zuen, askoz be, kurruskari hauak geratuko da, edo honek hartuak ez, hartuan malutak. Honek, batzuk gozarirako eta esniakin hartze itxustenak, horrako krispiak edo... Cornflakes. Horrek. Cornflakes. Enai nauen markaik esan da. Baina ez da marka cornflakes. Marka da beste bat. Bai. Kat ikasten da marka bebai, baina cornflakes ez da marka. Baitu. Cornflakes. Cornflakes. Yeah.
Hori ez da marka beste bada. Hori da maluta diez, maluta diolan. Maluta horiek ere, horre, birrintzen badituzu ere, papar bat pasatu hortik, eta oso kurruskari geratzen da, bebai honek nola da, ume jaten dituzten litxarkeri horiek gusanito. Betiko gusanitoetatik. Hori hartoa da, hori birrintzen dozu, eta nik gertatu izan, ogi birrindurik ez daukala, holako poltsa bat hartu, eta birrindu, eta hortik pasatuta benetan gatzik ez bota, papar horri. Nik daukala lagun bat dela oso osasuntxua, eta bueno, sufritzen da bena bere umiek. Zematetza, berak ikusi zain nolako, belardin da baten, nola saltzen zabezain, nolako gusanituak, baina egin ja txitxiruen irinakin, eta olako kurruskari batzuk, onak, nik ez dakit, nik ez dut ezagutzen, baina berak esaten dago, umiek txutxerixa jaten da biela, eta gero berak esaten dut zina, txutxerixa batzuk erosi dutzu amatxok ikusiko zuzelako onak, eta ematen dut horrek txitxiruena eta lentejana da holan, eta umiek jaten da bela olako urpegi bat koitxabak. Bueno, ikasi behar dute. Olako gauza, eta nik olako gauzak, esan duguna, osasuntxuen erostea badaude, litxarkeriak osasuntxuak badaude ere bebai olako lekuetan. Ez que litxarkeria hitzak ja, baina horrela izan, litxarkeria, bai. Badaude onak, litxarkeria, nik belardenetan askotan juten ez. Onak osasuntxuak, ze onak dana diez, bestien, nire pila gozaten. Ez, eta osasuntxuak, eta nik jan izan ditu danak olakoak gozuak daude. Ez dira hain kurruskaria beste batzu moduan? Agian, ez? Nik egisa esan, beste gatz gehiagi daukate. Nik ez jakintasunetik esaten dut, ze nik egisa esan ez ditxu probau. Ze oso noizian behin jate ditxut, orduan, oso noizian behin jaten dutenez, nahixa dut, gustate jaten jan, litxarreria dendakuak, betikuak, eta horre jate ditxut. Bueno, hor badago ikerketa baia da honeko gaur egungo gazteek eta dena heldua baino gaziago jaten dutela, eta hori da azkenean, beraien ahosapaiak ohitu direlako litxarkeri hauetara, patata frejituak, ez da ditolako gauzetara oso gaziak direla. Eta orduan nahi eta nahi ez, zure ahosapaia ohitura gatz kantidade batzuetara, ez dala normala, eta hortan, hemendik urte batzu barru, euskalo. Atako zozu platertxo bat, Zigor? Atako zozu platertxo bat. Handisa, txikisa. Hola, luzenga, honek usteko, airfryerra sartu baino lehen, hori ondo. Hemen dauzkau gure itxasapuak moztu ditut, holan laukitan edo, mokadutxo tamainan. Eta gero hemen, almendra irina, pipera utzuko osoa, berakatz deshidratatua eta tipula deshidratatua, holan espezia botetan sartze dituztenak eta. Orduan, hau ingo duguna da, lehengo arrautzetik pasa, gero, nahasketa honetatik pasa, eta joango gara hori, gure platertxuan jarten, gero, airfryerrian frijitzeko. Hau da, arrautz estatzea, baina alderantziz. Arrautz estatzen dugunean irinetik eta arrautzatik, hemen alderantziz. Iten duguna hori hortan hori, eta ero... Egisa esan bihotzut. Hau erez, ogi birrinduakin egin bizan. Baina pentsatzen... Baina holan askoso beto geratzen. Hau, ogi birrindutik eta irinetik, holan dana nahaztuta. Baina nik pentsatzen hauen txorienen basauela, eta orduan ez dut etxetik etorri nazinen ez zauen, orduan esan dut, gozen improvisatzera. Ez, baina, lehen zerta zegoen gara hitz egiten, ez? Askotan gabezi bat edo, ez daukazu osagai bat ez da izer, probatzen duzu beste gauza bat, eta esatuzu, nio? Baina horrela gozua goa dagota. Horregatik esan dut, hori dator programakin bat. Bueno, aurrak aipatu dituguna eta litxarkeriak eta gauza jaten dituztenak eta ez dituztenak jaten, hemen guraso guztiei animatzea aurrak jateko sukaldean sartu. Aur batek zerbaitetan lagundu badigu, berdin zait arrain bat arrautz estatzen, bere lana bakarrik izatea hartu arrainai, gatza bota pixkat, irinetik eta zuri arrautzara sartu. Eta gurasoak hemen hartzen du arrautzatik eta frijitzen du. Hor, bakizue, beti olioa eta beroa eta doenean, aurrak iskina batean. Baina pixkanaka holako ardurak gure seme alabei sartzen joan behar gara. Eta agia da batzutan desesperante dela, zenik hori nireakin egiten du laburtekoakin lurtxo sartzen dut eta gustatzen zaio, eta usten diziukaldea kristo egin da. Baina egia da gero jateko garaian, gauza batzun lehen ezituena jaten, gero berakin baditu. Esan dugu, ostras, nik egin dut, nik egin dut. Orduan, jani behartu. Hori txikitan, ontsa ez dakit kozinauko dagoen ikastolen eta itxen da bezeo zer? Ez dakit. Edo gixago etxian. Ez dakit. Eskoletan eta, ni egia da ditzen daute, juten eizolan batzutara. Ez baina klase normal batean.
Bai, ez, eta egin izan ditugolako zerbait berezia, bueno, lau gauza saltzeko. Gozari osasuntxua, nola egin, zer egin gauzak etxean egin aldituztenak. Baina, gero eurak itxen dabe, praktikatzen dabe. Ezkeneak horretanaz, txikisak gintzen eta itxen gaula hori bizkotxua, zana jogurpoto batekin, einjakoa. Eta gero nik etxean, desietan egoten nintzen hori itxeko nire amakin, ze hori ikastolan ikasitako zehose eta gura zuen dako egin, da zan gauza bat, hori berezisa. Bai. Hori, gura asko etxean ez dute kozinatzen, orduan bereien seme alabak gutxi hau. Zuk, ezagutzen duzu hau, zure familia eta eskuntza munduan dabienez, ezagutzen zu Montessoriko eskuntza mundua eta hola? Zateizu, nire bikotea legunen barazkiak eskura emateana da, bikotea mundu hortatia da, bera da, hori, umei esperimentatzen utzi behar zaie, saltzeatzen eta testura ezberdinak eta beraiei, hasieratik jarri dan eskura, eta nik sukaldea ikusi dut dana jogurrakin margotuta, zeusten dira jogurpotoarekin. Sormenan parte, zigor. Nik entzuetena, ikusi... Baina gero, fregona ni pasatu behar dut. Bueno, edo ez, ze ointxe komentau binotzuna, ene lagun batzuk badabiz, eskaren gunean, barre batzuk gabizen botaten gabonetan, ze badabiz Montessori mundu horren inguruan, berbaitzen ez, eta nire lagun batzuk irakasleak, eta gainera ama bai. Eta orduan esaten, eske Montessoriko semala batzuk, gero dakixe, 8 urtekin igual, entzala bat eitzen, bombilak aldatzen, ez dakizertan nik zenaren, nire kuadriako, 32 urteko, batzuk baino gauza geixo dakixe. Nire semia legunen kotxeko gurpila aldatu ziren, bera. Esan hartu eta venga, segietako konpondu. Kontu da, guri denbora joaten ari zaigula, Patri, honek utziko ditugu prest, eta ero izango da, olio pixatekin airfryerrean, ez? Bai, sartuko du flashback batzuk? Bai, ez dela, ez diut denbora egemango. Ui, behitxu zelako... urre koloria daukien gure itxasapo nagetza. Ze itxura. Itxasapo mokadutxoak esan dugu. Bai. Nagetza gero ingeles esazko. Nik uste dut honek hobeto da holan. Baina gero jendeak bronka botatzen eusku ze ingeles esazko itxen dugu ez dakize. Doan mokadutxoak esan dugu. Bai, nietzago nagetza esaten mozu ja beste begi batzuekin begiratuko nioke. Bai, holan oso frigituta eta... Auskalo zer daukan horrek, hemen itxasapoa eta gaineko geruza besterik ez dago. Hori no. Orduan, hementxe jarrikot, ozeko jera batera beliko, tomate saltxa. Holaxe. Zer? Probatzen, gero espadagona esateko, espada jailiteo. Gero, perrexilla bebai, aukitzen bozu, bota perrexilla, eta nik, furat, limoian birrindura. Zer? Erreten dago? Bueno, behintzat ez da pikante. A ver, ez dauko borolixo pikante bai. Venga. Eizu proba hau. Ni lotza ematen dita. Bueno, txoriene. Bueno, fuerte hasi dugu astea, errezetako osoekin, eta, nuggets osasuntxuak egitea badago. Erotzen dabe bai. Bai. Bueno, txoriene, hemen gure itxasapo nuggetsak fryerren. Eta oso gozo, gu jarraitzen dugu jaten, esaten dute bai. Hortako arazoik ez daukagu. Tomate txua nahi? Bai, tomate pixatekin nahi nola doan. Bierarte.